Ekozidio delitupean ingurumenaren harraparitza edo depredazio kasu larrienak zigortzen dira. Alegia, airearen, uren eta lurzoruaren kutsadura masiboa, babes gehien behar duten fauna eta floraren suntsipena eta abar. Hau da, planeta bizitzaren oinarrizko oinarrien aurkako eraso kriminal, larri, zabal eta iraunkorrenak. Sarritan, korporazio boteretsuen interesek bultzatzen dituzte horrelako krimenak. Eta estatuaren lurralde esparrua gainditzen dute ondorioek. Eta horrexegatik, ekozidioa nazioarteko krimen gisa aitortzea eskatzen da aldiro. Hori guztia, justizia errestauratibo esperientziak alde batera utzi gabe. Gero eta gehiago baloratzen baitira eremu horretan ere. Bereziki, hainbat aldiz azpian dauden gatazkei aurre egiteko eta konpontzeko.